actual Tunac. Zen, Ina lehen da biziko tantua urdi. Era maño mandarrak. Merino. Laie, Elizandek. Era man Mikelek. Hildu altunak. Será Lucho. Arro, arro, baina balekoa. Ederra. Oso bikain defensan azkarra izan de paño. Ondo, bik, Juleren jokie ikinu iona eta... Ormadiko amoz motzean. Medio ondo gozatu dik. Zabalera, jaso jokie, tanto bizia. Bizi eta polike, eh? Ondo jogatu, eh? Haze defensa erakutsi una. Mostu jokinek. Aurrera tu eginda Mikel txokoan utzi du. Biak iritsi dira, ez dakit nork jo duen, baina gainea meintzat. Hori eramaterik ez du izan amezketarra. Eta pasa beharreko pelota zula ematezin. Sakea luze urrutiko etxeak. Merinoren erantzuna oso indartsua, arro-arro, seiter dira. Ziti geutxi. Gaizto, baina ondo moldatu, eh? Bi atzelarik ondo. Era manordea. Bolea gaiztoa, hori ere jaso, txokora, atzera urrutiko etxeak. Merino, seiter ditik eutxi. Era man, gaiztoa zen. Era man, Merino, tanto gorra. Hau e gorra. Oso gorra ere. Goiak libratu ditu, albitzuren pilotak da, geutxi Merino. Gainean da, txokoan igarri, altunago sokarbi utzi du. Bolea zalbitzu Merino, baztertutakoa ongi atera du, atzera urrutiko etxea, altunak berak jo du. Jonander, ederra. Azera zuera izan du, eta guantxe, pelota ona galdu dit Merino. Gaizki jodi pelotoi. Txokoan deja gaiztoa eta tanto. Oso. Lauter dian bote. Sake haula atera du jokinek.
Ez dio behar bestek endu albitzuk eta azer. Arazorik ez urrutiko etxeak. Zazpiter ditik, Merino. Txokora ongi iritsi da eta ezkerka da luzea gainera Herrioxarrak. Zortziter ditik, Eutsi Mikele. Mikelek ez, Jon Anderrek. David, ez da ongi jarri. Ondo jesten aurreko hau nire asko da jesizin. Horma bikoa, ez du hor behartu Mikel, txokora deja da gaiztoa. Eta ezker horman hiltzera. Noztu altunak. Jaso urrutiko txeak eta atzeratu. Ongi Merino. Aitu nasartu da urrundik baina bizi. Indarren, beste gurutzkatu gabe, minik ingabe. A ber, albizu beharra epa baita emane, eh? Albizu ondo hasiet, eh? Txean geratu zaio Mikeli ezker ormaran zordea. Jaso Merino bila. Ez zaten sartu garri, ondo hildi paino. Alera ez azpien jarri du. Atzelari horre, hombi ardi. Zabale Añakoa, Eutsi Mikelek, boleaz Merino, Jaso. Berriz ere boleaz Herrioxarra oraingoan ezin izan du. Lau. Jokio sondo. Merino ondo jokatzen nahi de, doai arte baino, lehen esan deuna, ikera maten dik. Partio horretan da, asko sufritzen dik. Eta lana pilatzen nahi zaiok. Ongi atera du hori. Horai arte lan hona indi, baino. Ez haute zaion, luzegi gertatuko. Sota manoa, Mikelek. Zer albitzu, asko jokatzen hasi da eta hundarra. Txokora erremate hona, lemezikoan ordea, Zabalera, hori ere Jaso, ikerak arria. Altuna defensan egiten ari den lana, ongi David ere. Beti jokin izatei artista eta artista, baina aurretik kontu neuki behar izan lan egiten duen defensan, da tanto hau ikustekoak, eh? Hora idonetan sartu beharra izan du. Txeak. Merino. Gantxoa. Era maino ginek. Gantxoa derra. Eta hori altxatzerik ez. Orkestuko da Donostiakoa eta tira... bihar jakingo ditugu zer bikote eta izango diren Donostiako tornean, baina badakiguna da Ander Imaz izango dela torneo horretan, beraz pentsatzen dut oihartzorra oso pozik izango dela. Bai, ez pozik, eta azken aldian enpresaneko parte honak hartzen da izkia, eta bueno, netzako torneo jolastea oso polita da, eta bueno, ilusio guztiak egin zuena, zahartzen egin jolaste duten, eta bueno, ahar behintzat itxuro nahi eman galdo irabazi, eta horrein konformatzen az. Batira, sorte izan dezazula, eskerrek asko. Bale, zuri. Jon Anderrez, Ander Imaz. Bere urrean Jon Anderrek diardu, Jon Ander albitzu, ematen oso seguru jokatzen gainera, azepilo eta jaso duen Davidek. Zabalera eta eramaterik ez, altunak pasa eginda. Pasa eta irriz. Eta iruditzen zait lau pilotaria, gari direla lan ona egiten, baina atzeko kuadroetan Jon Ander albitzu gehiago ematen, eta alderik galdu gabe lehen biziko gura bihurtu zaion aurra, baina gura ere zaila. Asko jokatzen nahi dekar, gauzek dien bezala, eta nagusitzen, eta bikote bezala, orain arte bintan bikote
osatzen eta partidu hausita hola pixkat ematen dik, baina itxoin inberrazen, Merino hori ez teke gaizkia ikusten dek ezinien, da lana pilatzen ari zaila, pelotan ondo ari dek, eta jokine beti geinen salduta, defensa lan ikeragarri ikia, baina ataken aukera gutxi, eta hola partidu gaurrea ateatzen zaila, baina itxoin inberko jo, pixkaten behitzat. Merino, sotamano zeutxi, Jon Ander. Erki Mikel. Ez da ongi sartz, asko sartu ziren, baina ez gaur egun sartzen diren beste sakei denei eta airez erantzunez eta ordutik bederatzi urte pasatu dira eta bederatzi urteotan bilakaera nabarmen xamarra izan du buruz buruko jokoak. Oste terdietik albitzu. Indarrean altuna. Oso gilonoten. Berriz ere ezker horman. Jaso, Davide. Oztu Mikelek, bizi-bizi. Oso gilopin. Golea hori ere ona. Eta gainera ezker horman sartu. Era garri maten, hau, pelota. Eta aleri galdua, be. Aleri galdua, baina. Grazia handiarekin jokatzen ari da. Jon Ander. Atzera Davidek. Altunaren bolea. Oso ongi urrutiko etxea. Bikain. Hori da eman beharra hori. Asko batean edo. Larri. Gana ikeragarri pilatzen eta partidu de marka, eh? Gez horzita lauta ematen ibukauta daula, eh? Bai, oso asko zerrazago jokatzen ari du gorriak eta urdinak berriz Merino ez da gaizkiari, baina mendean hartuta daukate eta partida oso luze egingo te zaion ematen du. Gaizki ez da ari, baina Jon Ander Albitzu egun onbietako Jon Ander Albitzu ikusten ari gara. Baina alata guztiz aldea ez da ikaragarria, 5 eta 8. Derrek galdu duen lehenbiziko pilota garbia izan da. Ia, irureun pelotaka da, ba, gutxio. Benetan gogorra partidu. Bai, oso gogorra. Badoa Jokin. Barrua, intzio paina hala egon do moldatuek, eh? Atzera Jokinek, beste sake bat. Eharra pelotaka daue. Amarretik, eutxi ataundarrak. Txokoan, erki utzia. Eta iritsi eta jokaldia egiten. Era matera joan denik etzaida, giruitu behintzat. Eutxi Jon Anderrek. Txokora berriz ere, hor da ataundarra, eraman eta behartu gainera. Urrutiko etxeak pasa inai. Eutxi altunak, sotamanoa. David Merino. Besa gaineutxi. Gantxo urrutiko etxeak. Erki moztua. Erahman Mikelek. David.
Altuna. Ireki. Zazpi terditik Galbitxu, gora joan zaio. Zazpi eta zortzi, eta kantxan piloteoan eta ikusten ari garen nagusitasunarekin, tantu bakarra da lurrera joan zaio. Era man joan handerrek. Zorkora jokinek, arrapatu eta atzeratu, zarratamarra. Bien tardera. Txokora Jokinek, txokora urrutiko etxeak, atzera Jokinek. Berriz ere txokora Jokinek, atzera Albitxu, gerra ziritsi da, eta eman dio epela. Bederatzi terditik, ongi Merino. Oso pilotak ada ona. Kundare, antxe huen, baina? Baztertu gintzaio, baina oso ona, urrutiko etxearen. Lauterdian pumpa, luz eta arro atera du, bolea zeraman Jokinek, osongi, atzera Albitxu. Urrutiko etxea, ezkerra irez, luz eta bizi, botez orain, atzera. Bolea biurria. Aso Jokinek. Ongi Merino. Hor zaitzen dik, ez da gero ikusten, eh? Hor zaitzen dik. Eta ongi mugitzen ari du gainera. Atzelari ongi bati aurre egin beharra. Egokitu zaio, baina... Albitxu. Eutsi, Davide. Arrozotis. Gozatu gabea. Asko hartuz, bi atzelarik, eh? Aki, atea di pelotoi. Hau kampoa. Kampora ezkerrez gehi. Aztertu gintzei jo. Altura, ez du nahi beste ireki. Moztu Mikelek bizi-bizi, jaso Jokinek. Atzera Albitxu. Sota mano, zera man herrio xerrak. Gantxoa. Txokora gaizto, eraman Mikelek, atzera Davidek, eta tanto, eman egin dio. Askatako. Jokin Altuna. Ezker zeharra, jaso Mikelek, gaiztoa zen, atzera Jokinek, eman dio, eutsi Jonan derrek, bikain. Bolea, luze biurri, eta txapara joan zaio Mikeli. Amarna, pare-parean dira berri. Aurkari ez usten harrapatzeko gaitasunoi. Eraman Albitxu, Jokin. Ez dio ez erregin hor, bere urua saldu besterik. Jon Ander, erabat gozatu gabea, seitik ongi, David. Baina larriago ibili dela iruditzen zen. Bai, bai, asieratan bai, oen pizka freskatu hildek. Da pelotan haidek, eta ez da gauzita ikusten. Asieratan ematezin, asieta bakarrik tanto gorra izan ditu lehenengo, baina urdu ematezin, oso luze inbertzen, luze ingo zaio, baina hausi inbertzula, ero inbertzula. Horain dik, behintzat ongi eusten dio. Ongi, Jokin. Inuerekin bakarrikin mugiarazi eta ibilarazi aurkariak. Jon Ander.
Zatik, David, osatu gabea, atzera Mikelek, Jokin, atzelariari lagundu egin, moztu, gainean da, iritsi eta ongi moztua, Jaso Jokinek. Albitzuren eskuinka da. Eman dadoa. Erki utzi dio Davidek. Laure unda hogeita bost pilotaka da. Tantonetan beste berrogei. Txokora Jokinek. Bien tartera. Eta hori era materik ez. Berez Davidek iritxe. Ez da beraientzako ez da erresa tanto lortzea. Eta, bueno, ikusin beharratzean, ez? Aber nor nagusitzen dan, da hortik etorri dezake, ba, garaipena, ez? Luzegia, ez ote zai egingo zuen. Utuna, baina finala oso bestelakoa. Merino. Oai, botan dozore markatu dit. Eskuinez Jaso Davidek botez jarri da urrutiko etxea, bien tartera luze-luze. Eraman eta ireki apur bat Jokinek, erdi-erdira, Jaso Polabai Davidek. Gantxo ona, moztu Jokinek, boleaz, urrutiko etxea, berriz ere bai, biurri, Jaso Davidek. Ezker sotaman oso luze hemen dator Jokin. Eta eraman gainera urrutiko etxea ez da ongi jarri bolea zormabikoa diken emezketara Jon Ander erki gurutzatu du eutxi Jokinek azelana bakoitza bere lekura ator eta azkenean Davidek ez zin jaso. Jaso Merino. Baldean etzai eskuan garrez dela sartu. Moztu eraman. Txokora Mikelek. Ongi David. Ondo. Ondo. Oi, aukera. Era, baina. Bukatu indik, eh? Ez da ongi jarri. Erori. Atzeratu du balere boleaz, eutxia taundarra. Beste aukera honba Daviden zalongi atzeratu du boleaz, bikaina taundarra. Hormabikoa, urrutiko etxea, Jaso eta Txokora, Jokinek, ongi atzeratutakoa, nahita zabaleratu behitu. Atzeratu ez duet. Esko jokatzen ari da, hasi eta buka. Bukatu horrein dik ez dut egin, baina hasi eratik ikaragarri jokatzen Jon Ander Albiz. Oso fresko, zeharo zentratuta. Galduia bat ere ez. Oie, pelota gara garra, gara gara, eskurpaite.
atzera Mikelek, ezker horma gehiegiota. Gantxoa. Horma bikoa, harrapatu eta txokora, gainean. Atzera Jon Anderrek, eraman bai ez. Eraman ere ez. Urrutiko etxea, gantxoa eta hemen. Iaso Merino. Eraman pilota zaila atera du. Altunaren ezker zeharra eta Mikel Altunaren zaz sakea. Txoko Añakoa arazorik bat erez zaratamarrak. Hau barruan da. Bildu albitxu. Haze tantoa egin duen. Eta pelota jeola daure bakik. Garriskutxu ondo atezke bakik. Zeizaten. Bole, ez arrutiko etxea. Hau ere zora garria. Lauter dian bote. Luze pasatzen duzi dio arrutiko etxeak. Eta oso txarra izan du albitxu. Baina eraman. Moztu. Eta hau bigarnean eraman nahi izan da, ezker hor manero di egin zaio. Urrutiko etxeak sartzeko sakea ez altzuen hori. Ba, eta geho eskatu gozio, mozutako, ondo mozutako pelotoi, baina berea, gehiago, zala uste, pelotoi berea zala. Otzelariak eskatu zero, ez da normalena, baina. Ezkerpa eta asko elduzio. Oso garbi ikusten da bigarnean izan dela. Ama oste da mezo. Berriz ze partidu bukautu ze. Ola, ja, matezin da. Atzea berriz partidu sartitu. Oile alde txoa ondi ere, eh? Bai, alde ondia. Txoa baino gehiago. Gara iotarako baina. Bole altuna. Eutsi urrutik. Seitik ezkerrez Merino. Zazpitik eskuin ez albitxo. Eskatu. Labur semar geratu da. Erman eta gaizto jarri du oso gilokin berriz ere defentsan. Osteun eta irurogei pilotaka da. Urrutiko etxea. Ezker Ormarantz. Eraman Davidek. Jon Ander. Urruti, debeti, gerdira, atzera jokinak ederki, eutxi Jon Anderrek. Ez da pilota txarri gaur gaten darra entzat. Daviden eskuinka da, bizia, polita, hortik etorlekioke, Jon Anderri, osongi kendu dio. Este pilota kada hon bat. Eta horrengo, ni ez dio eutxi. Pilotari olekin bada zer gauza pasatu alda, ez? Eskerrik asko. Bale, zueri. Pablo Bera Saluze. Hase hartzeko teknikari lanetan, egun. Jara txokora, eraman Mikelek. David, garbia du. Jaitxi. Eta urrutiko txiak eraman. Altuna, partida berdintzeko aukera. Urdinek. Eraman, albitzuk. Sartzerik ez du izan altunak. Ongi da du. Zabal-zabaletik ataundarra. Eta nora joan zaio. Ados jaunan. Dutxa. Horain arte konfiantzaz gainezka ari izan ondoren. Bolea ez osongi joa. Atzera Mikelek. David eskuinez lekurik gabe geratu da. Eraman alere. Urrutiko etxea. Ies egindakoa. Sotamanoz jokin.
Goleaz Mikel Gaizto eraman ordean ezketarrak. Keinua osona baita zartada ere. Davidek Jaso. Botez jarri da Mikel. Bere lekuan da David Eutsi. Eta kendu. Ongi Jonander. Bikain Merino. Oinetara Jokinek, eraman Mikelek. Bolea Gaizto, ordira biak. Urrutiko etxea galtxadu. Merino gatzera, erra bilautaka da. Eta txapara joan zaio Jon Anderri. Ebre bai, zortzina, gero emezortzi eta amar, emezortzi eta amaika, eta orain emeretzi eta emezortzi, eta altuna erasorako prest. Ezkerra irea luze, Jaso Mikelek. Iliadoa Jokin, gantxoa, ona, eraman Mikelek, Jokinen aukera, txokoan, hor bai, Jon Ander, astindu, Eutsi Davide, zenbat balio duen tanto honek. Emozioa ikeragarri, eta hemen zer olako tentsioa dagoen. Tentsioa ikeragarri, Txokora Mikelek, hor da David, altxa gainera. Jon Ander, labur samar geratu da, bolea zeraman Jokinek, atzera Mikelek, hemen dator David. Etxea. Utsarekin tanto. Gozatu abea. Utsarekin tanto. Ezkerra iresan. Eta dera izan zin. Patue, benetan politizan duen ikusteta. Eta errebantxa, Bengo Etxea irabazi zuen. Hogei tabi eta hogei. Eta aurreneko partidunen, Bitorre partidu ondio, jokatu zin, eh? Beti irakusteik, beti irakusteik doai ona euskela, baina... Horro oitabia biden, utxunek, zeak izatezki, galdu itedek, oitabia biden. Eta atzo oso zuzen jokatu zin. Eta sakatu, bizi bili pelota, eta geho bukatu. Eta mentxe da, Herriosara gaur ere prest jokatzeko Anderi Mozekin jokatuko du, jarraian jaka eta jaunarenaren kontra. Atzera urrutiko etxea. Altuna, Eutsi. Alditzu, Kozakaitz. Urrutiko etxea, Sotamano, salduen egutik. Eraman Davidek. Ongi urruti. Eta orain bila. Txokora dotore. Davidek. Gehiago kentzerik ez du izan. Zerpendu ordea, Estella junta partidu izate atzo batu zuen pasarak ine. Oitala urdu baino lehen hori egiarri. Baino. Hauz izate paile bet. Tanto bakarrera dute garaipena urrutiko etxeak eta Albitxu. Mikelek sake arro eta luze. Jaso Merino. Ongi Jon Ander. Bien tartera, eskatu Davidek eta ongi atzeratu. Oso bizi. Ongi bildu Jokinek. Etxeak ormadikoa harrapatu eta berak moztu orain David txokora urrutiko etxeak atzera ezkerra irez David Jon Ander ezkerka da bikaina Eutsi Davide jarrita dago baina baztertu intzaio eraman besterik ez eta Jon Ander garaiotan moztu zen
Nirek Iokinek, atzera Mikelek. Goiko txapara. Goiko txapara joan zaio. Jokin Altuna. Azken sakea ateratzera doa mezketarra. Garaman eta barruan. Zabalean deja da ikaragarria Altuna partidari eman dio bukaera. Hori da, partidaren zama bere gain hartzea. Eta hori da, bukaera distiratsua ematea. Jon Anderri pixkabar gainera etorri zaio sakea. Eraman egin du arriskutsua zen, ongi jarri beharrekoa izaten dira, baina ongi jarri bakarrik ez. Zer nolako jokaldi egin duen. Eta orain bai, Jon Ander Albitsuk 20. tantoan egindako horri eman beharko izkio itzuli batzuk, eta gero korriek biek eman beharko izkio eta itzuli batzuk gaurkoari 18 eta 11 izan bait dira aurretik. Raro eta momentu ia denetan nagusitu dut eta 18 eta 11 erakun ditu. Eta partido izan behar zula matezin, baina Merino ez da gera bat eroi. Eta gero, eutxita langile, eta nik uste pema, nik uste ia dena.